Kaixo, ni Aitor naiz, 12 urte dauzkat eta DBH bateko ikaslea naiz. Gaur azalduko dizudan liburua Beti iparralderantz da, eta liburu oso polita da, eta abenturazko liburua gustatzen zaienei oso gomendagarria da liburua. Liburu hau nire Andereñak gomendatu zidan irakurtzeko, oso polita delako beretzat. Eta baina azalduko dizuet zergaitik oso polita den. Liburua doa kaieseko ume batez bere familia oso aberatsak direla. Eta aberatsak ziren nebera bat zutelako, eta nebera hori nebera barruan flasak zeuden, eta eurek flasak saltzen zituzten. Egun batean, neberak funtzionatzeari itxi zion, eta ezin zituzten flasak egin, orduan diru gabe gelditu ziren. Aitak pentsatu zuen familiarentzat hobeto izango zela lana bilatzea, eta aita Europara joan zen lana bilatzera. 12 urte pasa eta gero, Drisak ez zuen ez bere aita ikusi, ikusi nahi zuen oso triste zegoelako 12 urtetan ez ikusi arren. Eta Drisak iparralderantz abiatu zen, Europarantz. Hainbat muga pasatu zituen iparralderantz joateko, ibaietatik sartzea eta guztia. Eta azkenean bere gurasoei, bere aitari ikusi zion, eta pozik bizi ziren. Hau izan da nire grabaketa, eta espero dut gustuko izana.